Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Barnon note nintzen ni, Baionara joan zinen, zertara? bezetan ondo pasatzera. Egunaz musika ugari, zezmusuzko anabari, soinu eta txispaz dantzari. Barnon note nintzen ni, Bilbora joan zinen, zertara? aste nagusia ospatzera. Mariaia hor dator, gora besota zangoak, hau da musika zoroa. Barnon note nintzen ni, Donostiara joan zinen, zertara? danborra da jotzena. Asukaldariak plazan, hasi gau ez tarrapatan, egunaz jotaketan zan. Barnon note nintzen ni, Mauleran joan zinen, zertara? Baskara dantza egitera. Aniz jauzi aintzindarik, oiuka buame hori, txorrotxagoiti kantari. Barnon note nintzen ni, Gasteizera joan zinen, zertara? Blankaren festak ikustera. Zeledoni ongietorri, blusekin algaran jarri, gauta egunez irri ta irri. Barnon note nintzen ni, Iruñera joan zinen, zertara? Sanferminetan gozatzera. Festa bezperean riau-riau, zezenak harrapatuko hau, gora txaranga rikitirrau. Barnon note nintzen ni, Joan zinen bezetara. Iepa lauron! Haupa! Arratsaldeon! Kaixo! Ederki baizue, azkenean Euskal Herriko trenik divertigarriena iritsi da gure geltoki magiko honetara. Oso ongi etorriak izan zaitezte nire adiskide maiteok. Maitane, nola demontre dakizuzuk, hemen aurrean bapo esilita dauden tunante hoe guztiak zure lagunak direla. Ba, argi dago, begira jatorrak dirata. Eta gainera sartu garenean, nik agurtu egin ditut, jaiek bero-bero erantzun diate, baietz? Bero, nik kaixo triste bat besterik ez dut entzun. Kaixo, eta? Ara, Pepito, edo adarra jotzen ari zara, edo belarriak argizariz bete-beteta dituzu. Sekulako agurra izan da motel. Favorez, patetikoa izan da. Ba, ni behintzat unkituta utzi naute. Gauza gutxirekin unkitzen zarazu orduan. Ai, ara, kalamidade honek lezio mundiala merezi du, Pepito, ongi garbitu belarriak, Ja, denok batera, Bat, bi eta hiru. Arratsaldeon lagunok! Kaixo! Zer diozu orain artista? Itzela, Ikusi izan ditut ongi etorri beroagoak, Gogoratzen dut behin, Pariseko antzoki nagusian su artifizialak bota zituzten ni agertutakoan. Eta beste behin, Erromako kolisoan, neska guztiak zora biratuta gelditu ziren ni agertu orduko.
Pepillo astondoa hartaburuaga. Buru gogorra eta fantasma hutsa zara. Ai, ez dago mundu honetan zu klonatuko zaituenik, seguru. Hortan arrazoi duzu, sorgina alakoa. Bueno, imposiblea da ni bezalako beste inora aurkitzea. Sorginak ez dira existitzen, txoriburu. Graziana etorri da. Beldurtu zaitezte! Hau bai dela benetako sorgina, eta ez du. Nork esan du sorginak ez direla existitzen, Zuk akas? Edo zuk? Edo atzekaldeko potxokoak? Ez, Graziana, ez. Ni izan naiz, baina badakizu katxondean ari nintzen, Ba kontu zibili. Niri etzaizkizuen bromat bat ere gustatzen. Eta nork esan du ezinezkoa dela gizakia klonatzea, Neuk, Graziana, neuk esan dut. Bueno, izan ere, ezinezkoa da ni bezalako beste inora aurkitzea. Hori egia da? Ezinezkoa izan behar du? Hori bezalako beste tipo itxusi bat egitea. Entzun, zugarra murdiko sorginak. Edo zer egin dezakegu. Edo zer. Benetan? Benetan. Eta gaur bertan, gizakia klonatzeko formula magikoa asmatuko dut. Agor. Ufa, eskerrak alde egin duen, Bestela, bueno, zartako kateratzeko asmoa nuen. Zaude isilike, Pepillo, zu ikaratuta zinen ni bezala xe. Pixka bat bai, baina apurka berotzen hasitaneko, Baizera, tira. Hobe dugu ez zeo zertan astea sorgin hori bueltatu horretik, Eta zer nahi duzu egitea? Jota kantatzen hastea, No te vayas de Navarra! Ixo, Pepillo! Begira, badakit. Publikoko aur guztien artean zozketa egingo dugu. Eta horrela, gaurko ikatz lehiaketako partaideak zeintzu diren jakingo dugu, Nola? Publiko artetik lau arlot ekarri nahi duzu, horrela bat batean ikazkin bihurtzeko? Bai, zergatik ez. Bueno, ez dute jaurtiketa bat berare asmatuko, eta Felipe gizajoa gozetuta geldituko da. Begira, ni ziur nago gauzak ederki egingo dituzera. Bale, zu zara hemen nagusia. Baina gero trenak arrankatzen ez badu, ez neri argibiderik eskatu, Ia, ez hasi porrustaka, Eta begira, ekarri hortxe dagoen kaxa hori. Arrazoi zenuen, poltsa hau ikazkinez beterik dago. Poste naiz, jaba. Epa. Lagunok, talde gorriko 2 partaideak. Lehenengoa. Jaba. Jon Pajuelo da! Etor dadila honera! Hor da marxa! Haupa, Jon, etorri honera! Jon, zorionak! Zorionak, Bai. Zenbat urte dituzu, Jon? 6. 6! Arki ba, zure laguna ezagutu nahi duzu? Bai. Ederki ba, talde gorriko 2. partaidea. Xavier Zumeta! Zorionak zuri ere, Xavier, ondo bazkaldu aldezu? Bai. Bai, ala, ze bazkaldu duzu? Arroza. Arroza, ederki baizu ikasleiaketan parte hartzeko indartxo egon behar da, Ba, animo eta zoriona biei, Dagoeneko ezagutzen ditugu talde gorriko partaideak eta orain talde urdineko partaideak ezagutuko ditugu. Ea, nor dugun hemen... Asier Iparragirre!
Arratsaldeon, Asier. Arratsaldeon. Ze, indartxu torri zara? Bai. Ea, besoriek, oso ondo mutiko aproposa dugu ikatza jaurtitzeko. Eta ezagutu dezagun orain, talde urdineko bigarren partaidea. Tira. Egon zara. Epa, hause bera. Itxaso Alberdi! Kaixo Itxaso, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Sasoitxo etorri zara? Bai. Bai, bizikletara mateko prest? Bai. Hori da, horrelako jendea behar dugu hemen. Beraz, ezagutzen ditugu, bai talde gorriko eta bai talde urdineko partaidea. Bi taldeak osatuta ditugu eta oraintxe bertan jolasean hasiko gara. Minutu gutxi barru, oraintxe gatoz, gero arte? Guazen abiltza. Itxoin hemen, bere ala gatoz! Guazen! Arratsaldeon! Ze ondo altzarete denok? Bai, Eta pozik etorri altzarete gure geltoki ederrontara? Pozben naiz! Begira ba, ze topatu dudan bidean onan entorrela. Esi arriskutsu bat. Eta, noski, ez, ere, erretiratu egin dut, mirri eta txiribiton etortzen direnean horrekin estropozu egin ez dezaten, Baina, ez dakit ba, zalduzu honela triste xamarra ikusten, Bai, ez da? Kolorea falta zaio, ez da? Kolorea, piztasuna, postasuna, Badakit. Joango naiz esprai poto bat erostera, eta grafiti bat margotuko dut. Nahi duzu, Bai! Begira, ni kanpoan nago emitaten gauza bat. Mirri eta txiribiton etorri ezkero, esaiezue kontu zibiltzeko esiarekin minik hartu ez dezaten. Ados? Bai! Gero arte bat! Miren lagunak horra xauten baitira beti, Estupendamente! Ze, haizue, kontutxo bat. Ikusi alduzue inguruan txiribiton potoloa? Bai? Nire atzean dagoela? Nire atzean? Ai, gezurteroak, Ea, gauza bat esango izuet, gezurrak esatea ondo dago ikasi behar da, teknika zorrotza behar duen, badakit eta erako txiko izuet. Baina niri esateko ez, txirri eta txiribiton, jopelas, Ez eta ez.
lasaizue. Zuek gezurtero galantak, Esarete ez moñoñoak ez da preziosoak ere, Gezur eta Zer dago txiribiton, hori eskutatuta? Horen ikusiko duko hori labiurri horrek, lasai, Nintxoen bizka. Ui, ez du txiribiton handia ikusten inondik ere, txiribiton erraldoia, txiribiton monumentala, ez dut inon ikusten. Babolio! Ez aldaki mirri ospetsuari adarra jotzea eta burla egitea oso gaizki dagoela, gaizki baino okerrago dagoela. Naiz? Txirriri egin nahi hoen. Gizona esate hauen, hori primera esagok, ez da? Aderki, txirriri adarra jotzea, aderki, aita santuak bedinkatu eta dena. Txiribiton, pasak, bilon artean ingo zua burlatzen ere. Hemen naiz berriro ere, azkenian. Eta ekarri dut spray potoa, beraz, egundoko grafitia egingo dut berehala. Haizue, Mirri eta Txiribiton ez aldira oraindik agertu. Patzean daudela? Enaiz pakunturatu? Aize, ganberro derraka inazabete zuek. Hemen ez dago Mirri eta Txiribitonen arrastorik ere. Nola? Orain etorri direla? Aizue, nik hemen ez daukat txoraketan ibiltzeko asmorik eta gogorik eta astirik ere, Nola? Esiaren atzean? Atzean! Orain ikusiko dute hori ez zer den ona. Arranopola! Non sartu dira Mirri eta Txiribiton xelebre eta graziosoak? Mirri eta Txiribiton. Txoropituak zuek biok izan zarete, eta ez ni. Eta gainera, begira, grafitia egiteko gogoak ere kendu egin dizkidazue. Izena, zati horrela jarri, Zer egingo dugu bestela, Txistua jo? Ez dugu ez txistua eta ez danbolina behar, kantuan ondo egiteko. Kantuan, oize? Ze kantatuko dugu, aserege? Mirri, Txiribiton, nik hori baino gustu hobeagoa, zeukat motel. Moro katua kantatuko dugu. Hori, miau, moro katua! Burutik oinetara beltz-beltza dena.
goiz maltzurrena, bekozko zekena, aldun okerrena. Ongi egin ta txarki hartzen duena. Iparretik hotz, egotik anbultz, aize zakarrak, geltokian potz! Esan dizuet, sorginok edozer egin dezakegula, edozer. Eta ni, gizakiak klonatzeko formula magikoa, asmatzeko puntxu-puntxuan nago. Lau zapaburu sartu ditut lapikoan. Bixaguxar. Eta zugarra murdiko sendabelar batzuk. Eta amaitzeko, kokodriloaren olioa. Hain zuzen ere, amabilan jo. Esperimentu itzela izango da. Etxoin, orain, klonazioa egiteko modelo egokiak aurkitu behar ditut. Zu klonatuko zaitut? Zu? Edo atzekaldeko neska panpoxa hori? Ez. Ondo pentsatu beharra daukat, aukerak eta egokia egin baino lehen. Gero arte. Zein klonatu? Baina badakizuen, jolasean hasi aurretik gure ikazkinak ondo ezagutzea gustatzen zaigula. Adibidez, ekipo gorriko lehenengo partaidea Jon Pajuelo dugu. Jon, indartxo etorri zara bai ala ez? Bai. Bai, eharkiola gustatzen zainei. Ia, galdera bat egingo dizut eta erantzuten nahi dute. Zuk uste duzu sorginak existitzen direla? Ez. Ez? Ez dakit nik, gauz zalantzan naho. Ia, bigarren partaidea zein dugu Xabier Zumeta, ez da? Bai. Bai, Xabier, lotxatuta ez da? Ez. Ez, holaxe. Aizu, Xabier, zuri zer da gehien gustatzen zaizuna egitea? Ikastolara juteagian? Bai. Bai, asmatu dut. Aizu, baino hala ere gaur ikatza jaurtitzera etorri gara, Beraz, animo biei, zorte hon, eta txalo bero bat beraientzako, animo! Ondo, eta lehen talde urdina dugu bi partaidez osatuan uski, eta lehenengo partaidea Asieri Parnagirre azpiazu dugu. Kaixo, mutil. Kaixo. Kontaidazu zer den gehien egitea gustatzen zaizuna? Eskulanak. Eskulanak, artista izu eta nolako eskulanak? Papelezkoak. Paperezkoak. Eta egingo didazu egunen batean paperezko pepillo bat? Bai. Bai, eskerrik asko, motel. Eskerrik asko. Eta bigarren partaidea berriz, Itxaso Alberdi Valentziaga. Kaixo. Kaixo. Zer egiten duzuzuk aste bukaeratan? Txintxerrera joan. Txintxertaldera joan? Bai. Eta zer egiten duzuean, kontatu? Eskulanak eta jolasak. Eskulanak eta jolasak. Beraz, gaur talde urdina artistaz betea izue. Ezagutzen dugu talde urdina, ezagutzen dugu talde gorria, eta Felipe besterik ez zaigu falta. Ator, Felipe!
Bere leku hartzen duen bitartean guk gure hartuko dugu, bai? Etorri Jon eta Xabier, talde gorriarekin hasiko baikara. Etorri onera. Ia ba, Jon, animauta? Bai, ala, hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa, Jon, oi, indarra, animo! Iepa, ui! Iepa! Animo, Jon! Iepa! Iepa! Ui, hau iaia! Gogoratu agotik ere esan dezakezula. Aupa, Jon! Animo, Jon! Ui, iaia hori, Aupa, Jon, etorri honera! Tira ba, Jonek ondo bazkaldu du, erakutsi digu bere indarra, baina ez du bat ere sartu. Orain, Xabierren txanda da, beta Xabier, jarri zaitez zure lekuan, eta animo nahi duzunean. Animo, Xabier! Ia punteria hori! Apa, lehenengoa, bat! Ui! Ui, iaia, animo, Xabier, venga! Bigarrena, oso ondo! Ui, ia hirugarren hori! Aupa, venga, Xabier! Ui! Hiru, oso ondo! Lau, ederki! Ui, etorri honera, Xabier! Tira, Xabier ederki aritu da, lau sartu ditu. Orain, ekipo urdinak jolasten duen bitartean, zuek eseri zaitezte banku horretan. Eta ikus ezagut zer egiten duen. Aupa, bikote! Ia ba, itxasorekin hasiko gara, animauta itxaso, bai ala? Hartu zure lekua, eta nahi duzunean, animo! Venga, itxaso, epa! Aupa itxaso, animo! Aupa, itxaso, epa! Ui! Animo itxaso, ia indarro! Ui, iaia! Venga, itxaso! Aupa itxaso! Ai! Ahotik ere nahi baduzu, Epa! Ui! Ba! Ederki! Ui! Ai! Ui, iaia hori! Sartu da, oso ondo, itxaso, etorri honera! Tira, ba, itxaso ere fin ibili da, bat bakarri sartu du, baina gogotxu egin du. Eta orain, Asierren txanda da, beraz Asier, hartu zure lekua, eta animo! Ui! Ai! Animo, Asier! Epa! Ba! Oso ondo! Ui! Animo, Asier! Ai! Ia sartu da hori! Ai! Asier! Ai! Ui! Ia indar pixka bat gehiagorekin, Asier! Ai! Ai, iaia! Ui! Animo, Asier! Indar pixkatekin! Hola! Venga, Asier! Ia sartu data! Ui! Oso ondo, Aupa, Asier! Asier! Etorri honera! Tira ba, etorri Asier! Asierrek ere bat sartu du. Eta orain guazen danak aurrera, puntuak eta nola geratu den ikusiko duguta. Etorri danak aurrera. Hementxe jarriko gara txukun. Etorri, Jon! Etorri! Ederki ba, ikus dezagun. Ekipo horriak hauxe egin du. Jonek ez du batera sartu. Xabierrek lau sartu ditu, beraz guztira, lau saskiratze izan dira. Zorionak! Eta talde urdinean ikusi duzue itxasok ikastati bat sartu du, Asierre beste bat, beraz, bi, eta ez dira finalera pasako. Baina hemen ez dugu inor saririk gabe uzten, beraz, datozela oparia. Motxila bana! Tori itxasok, eta tori Asier! Beraz, finalera talde gorria pasada. Finala orain txegingo dugu, minutu gutxi barru. Ederki, dena prestatzera goaz, gero arte, Orain agur! txegator! Irri, mesedez, ez burutik jota, gomotel, burutik jota? Jauna, ederki xau nire burua, Bera, bere lekuan esaldegia, Sorbalden gainean jarrita polita, borobila, Irek izkur eta guzti, esaldegia. Mirri, kanpokoa bai bere lekuan zegogo, baina barruan daukatik aberia galanta motel, barruan! Hori, psikofagoak esango dik, eta esik.
psikologoa esaten da. Hori esaten ba? Psikopatak? Begira, zergatik ez diek errepikatzen hemen askoitiako adiskide guztiei lehen niri esandakoa. Ja, esaiek, berriro, bota. Bota. Hemen toki barruan, sorgin bat ikusi dut lapiko batekin jolasean ari zela. Segura lago, Mirri. Bai, sorgin handia joan itxusia, izugarria, Begira, Mirri, hori ezinezkoa da, Sorginak ez dira existitzen, hori mitologiaren asmazioa bezerik ez du? Gezurra! Apenas, hemen txekusianik, atxo maltzur bat, erratzaren gainean. Eta erratz gainean ibiltzeko, sorgina beharrik, ez da, Zen, zuek ere ikusi alduzuen. Zen, txirri, arrisku bizian gaude! Kontu honek, Mirri, itxura makala zeukak, Makala. Lasai, txirri, lasai. Dena nire eskuzi, Nik egingo diat, inbokazio onirikoa. Oniriz, zer da hori? Etzakiat, baina jandako egunean berriako gurutze graban ikusi nianitza eta gustatu zitzaidan. Inbokazio onirikoa egingo diat, eta sorgin maltzur gai histori, hemen txesalduko duk. Batean. Ara, Mirri, egoera larria da, bai. Baina intartean jarri ezkero, akabo fandangoa? Iso! Kukusumusu kamiseta, Susan Sarandon, bete da dia nire naia, Berton amona Marcello. Kai ama, kai! Kategorezko ez tipo graziosoa, eta listo demonioa! Baina ze sorgin eta ze sorgin ondo. Hau txiribiton da. Txiribiton babarrun jare eta turuta duna, Meloncillo, tonto lapikoa, tonto kompleto aizik. Zer esan dira, ez duruta jo, Basein dukik, sartu ordu bat turuta kontzertu ematen do maiorrean, txantxa oso ondatu dilak, bolio. Zer esan dizuen dik, Mirri eta Txiribiton, sorginak ez direla existitzen, demontre! Sorginak existitu egiten gara, demontre. Eta zerretzen garenean, oso arriskutsua gara. Noi, Erne, ni ere errezera honazten aixenean, ez bakala, Ja. Iso! Tira, andere xarmant eta galanta. Konturatuko zinen honezkero nire lagunak oso bromazaleak direla, ez da? Hemen amaitu da katxondeoa, aditu. Zer dio potolo honek? Ez dio, ez ulertzen. Ara, gure Txiribitonek egundoko sakea du beti eta orain ere nonbait gozetu denez, zure babarruna jani omen ditu. Bajai daukazu nirekin, hemen barruan, ez dago babarrunik. Burru patata orduan, edo barbantzua txorixoarekin? Ez, gizakiak klonatzeko formula magiko asmatzen ari naiz. Esan du, gizakiek korapilatzeko? Klonatzeko motel, kopiatzeko. Begira, andere xarmant horrek, gu bezalako hiru pailazo berdinak egiteko gai dela, esan nahi du. Hori. Gure berdinak? Gu bezalakoak? Berdin berdinak, iguala. Piusi belea, mesedez. I bezalako hiru dozen nahitea, erraixa du gordea, Txiribiton bezalako dozen ardi bat ere, nola edo ala emitxezkek, baina, mesedez, Mirri bezalako bat, hori, alerik ere, hori piusi belea da guztiz. Zuetako bakoitzak, traste bat emango dit.
minutu barru, nireko bazuloan etorri, eta zuen klonak ezagutuko dituzue. Txirri, Mirri eta Txiribito Junior. Begira, nik estrenatu gabeko txoriñoa, hauxe emango ditu. Begira, nire hilaje bezilagoa sortzea zinezkoa denez, nik hilorrak tematen dizu. Peluka moñaño bat. Ederki. 10 minutu barru ikusiko dugu elkarren, gero arte. 10 minutu eta bitartean zer nahi duzu gehitea. Sevillan abantzatzea, ozen? Hasi kantuan mutilak, alaitu bihotzak, gutxi barru sekulako ez usteko hartuko duzu eta. Gero arte. Zuen, sorgin hau, itxusi mortala da, Itxusia, bai. Intxortako tximaluzea bezen itxusia, baina gauza batean mintzat arrazoia izan du sorgin horrek. Abai, zesan du ba, Mirri dela munduko pailatxorik pomposoena? Ez du hori esan duena da, hemen ditugun adiskide guztien bihotzak alaitzeko, pozteko, kantu egin behar dugula. Zin? Katxurri miliputxi. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita mu. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Con la bicholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta poco cha cha cha. Con la bicholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta poco cha. Con la micholo lo burrica la mumu muchaca la camera tuta cucurucu cha cha cha. Con la micholo lo burrica la mumu muchaca la camera tuta cucurucu cha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Finalaren garaia! Aizue, Ignaz berrituta jokatzeko gogoarekin irrikitan etorri gara, baina badakizue lehenago gogoratzen ditugula partaideak zeintzu diren. Lehenengoa Xabier Zumeta dugu, berak esan digu, ikastorara joatea ikaragarri gustatzen zaiola, eta gainera larun batero trikitron ikusten du. Eta gehien gustatzen zaio baiazoa, Mirri da bera ere nahiko bihurria omen data, ezta? Norbait agurtu nahi duzu? Zure lagunak agian? Bai, Ia, izan izen bat. Mikel. Bale, agurtuta geratzen da, eta zorte hori izan dezazula. Ia asko sartzen dituzun, Xabier? Txalo beroa beretzako! Eta urduinez nor dugu, Baion Pagora Iriondo ikazki sasoitxuan. Zue, 6 urte ditu eta amarekin etorri da. Eta amaz gain, Baion eta Joseba lagunak eta Aiton Amonak agurtu nahi ditu. Txalo bero bat beretzako ere. Eta finalista guztiak ezagutzen ditugunez, etor dadila Felipe berehala. Badator, Felipe, eta gu finalarekin hasiko gara. Lehenengo, Xabierren txanda izango da. Bai, Xabier, hartu zure lekua, eta animo, eman
indarrakin! Venga, Xavier, epa! Iepa, hoi da, hoi indarra! Epa! Ui! Xabier, hartu zure lekua, Ja, animo! Ui! Venga, Xabier! Iepa! Ba! Oso ondo! Ieu! Ui! Ieu! Bi! Ederki zabiltza! Bikain, Xabier! Ui! Ieu! Ui! Animo, Xabier! Ieu! Iru, ederki! Ieu! Ui! Ieu! Lau! Oso ondo! Ieu! Bost! Etorri honera, Xabier! Bira, oso ondo ebile da, Xabier. Bost sartu ditu. Eta orain ikus dezagun Jonek zer egiten duen. Hau, Paion, zure txanda! Hartu zure lekua. Lasai, lasai, Animo! Nobel! Ba! Oso lasai! ondo! Epa! Ui! Animo, Ieu! Jon! Bi! Ederki! Hau, Paion! Epa! Ui! Ieu! Ui! Animo, Jon! Ieu! Eman indarrekin, iru! Ieu! Ia Ieu! punteria hori, Lau! Hau, bai, Paion! oso ondo, Ieu! Jon! Ui! Ieu! Animo, Jon! Bost! Oso ondo! Oi, Ieu! oi, altura! Ui! Ieu! Ui! Ya seigarrena! Bost! Oi! Ederki, Jon, etorri honera! Lagunok, Jonek bost sartu ditu. Beraz, berdinketa dugu. Pepe jo, Ea, zeinek irabaziko berdinketa, du. gorri ala urdin! Zeinek eramango du bizikleta. Ui! Jesus! Urdin! Jon! Oso ondo! Guazen dela gaurrera! Tira, Haze lagunok! emozioa! Bakoitzak bost hartu ditu, baina berdinketa egon denez, erruletak esan digu urdinak irabazi duela. Beraz, Xabirrentzat, Xabir ez ez, esku txiketxera joango. Xabirrentzat ere saria bai dago. Opari Ikus horietara! dezagun, Xabirrentzat, raketa polita hau, zorionak Xabir, oso ondo Eta indituta. jo, Pagola hiri ondo gure lehengo irabazleak, txirrindula dotore hau eramango detxera. Kontentu? Oso ez da, Noski, nola ez da ongo ba, basaria banatuta daudela gu disfrutatzera goaz. Ba, gero arte lagunok! Guazen jo, guazen. Ez, oso ondo. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Ritxi zer... Kaixo... Baina Ritxi zer gertatzen da gaur? Ez duzu txisterik kontatu nahi? Gaur? Ez gertat kontatuko ditu. Ez behar bat. Eta zer gertatu da? Nire anaiak. Zure anaiak? Zer? Nire anaiak sakakortxoa erantzi du. Ez da posible izango zure anaiak sakakortxoa irentzi duela. Kontxo, eta zuek zer egin duzue? Gotila. Botila zer? Gotila. Ikurdiarekin ireki dugu. Oso ona ez da heldu. Oso txiste txarra benetan. Zetagat. Ez. Gaur txisterik ez. Gaur egingo dugu sabeliztunen ariketa. Sabeliztunen kroketa, ez da? Ez. Sabeliztunen ariketa. Sabeliztunen ariketa. Ariketa! Agartzizketa! Erdiko digara, erdi. Zeka da. Ez, begira. Horrela egingo du. Zu kantatzen duzu bitartean zerbait ikusiko duzu, baina hasi kantatzen. Kantatu? Bai. Eta zer kantatuko du? Ba, adibidez kantatu opera bat. Opera bat! Bai, opera italiar bat. Italiar bat? Bai, zerbait italiarra ezagutzen duzu. Zer ezagutzen duzu? Nakarroiak, eskarretiak. Bai, adibidez. Abesti bat, adibidez. Figaro. Figaro! Hori da, Figaro, baina ez du. Figaro kantatu baino lehen, afinazioa aurkituko du, Afinazioa. Entzun. Do, orain zu. Do! Ez. Begira. Do.
Dodotiz ez, esan. Hori da. Orain, mesedez, nik esango dudana, dena errepikatu. Dena errepikatu, bale? Hori da. Dena? Hori da, dena. Dena? Bai, dena. Dena? Dena. Orain, dena? Dena, bai. Dena errepikatu. Entzun. Bueno. Figaro. Oso ondo. Ez, oso ondo ez. Mesedez izo. Ritxi. Kontxo. Kantatu nirekin. Do. Esan berriro. Estarria garbitu. Garbitu. Baina ez bota txistua. Ez bota txistua lurrera. Orduan, orain. Niri ere, mesedez, ez bota txistua. Orain. Ez da pentsatu ere. Bale? Vitaminak! Ea, berriro. Figaro. Hori da. Oso. Nahi gabea zen da. Akatu, joduinaz! Bai, badaki, bakatu, nahi gabe zen da, kontxo. Berriro. Figaro. Figaro. Guazen ba. Hori da. Zer hau? Hau? Zukua. Eskerrik asko erdu. Hau ez da zuretzako? Eta niretzako? Ez, begira. Hau da niretzako. Zergatik erdu? Begira. Zuk kantatzen duzun bitartean nik hori edango dut. Eta zergatik ez dugu alderantziz egingo? Alderantziz? Sabeliztuna ni naizelako. Zuzarela zer? Sabeliztuna. Zer hori? Ba, sabeliztuna da. Sabelarekin hitz egiten duen pertsona bat. Eta nik sabelarekin hitz egiten dut. Nola? Sabelarekin hitz egiten dudala. Gaizea, eta ikurdiarekin entzungo duzu. Kantatuko duzu, Figaro. Figaro. Guazen ba. Prez, garez. Bat, bi, hiru. Hori da. Orain. Dong. Están a boleta, pero antes. ¡Gerardo! ¡Guaste, Ricky! ¡Gerardo, Gerardo! Mapa honen arabera, Graziana hori hemen bizi da. Hemen hori bizi da. Gezurra, nahaztu egin naiz hemen zau kobazularen arrastorik ere. Begira, dirudinez galdu egin gera, kontxo. Deskiduan ez duzu ez zuen jakingo non bizi dena. Berriro ere barregarri geratu gaitu, Montero.
Dena, txiribiton arrazoi, sorgin hori itxuzia du, baina kobazuloa, oraindik ere itxuziagoa. Kontxo, iritsi zarete azkenean. Bai, kostata, baina hemen gaituzu berriro ere Graziana, Andere, Txit, Galant eta ederra. Niri buruz eta nire kobazuloari buruz. Zerbait esaten ari zinetela iruditu zait. Ez, hain zuzen, txiribitonen tripa hundiari buruz ari nintzen isketan. Ez da txiribiton? Tira, Lista, dena argituta. Graziana, Andere, Txit, ederra, eta zera, esperimentuari buruz zer egin alduzu? Bai, oraintxe bertan amaitu dut. Bai, eta? Berehala ezagutuko dituzue zuen klon perfektuak. Txirri, Mirri eta Txiribiton Junior. Kiki Lizalda, olio sopa txirri urra! Kiki Lizalda, olio sopa mirri urra! Pom, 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 datorrela orain txiribiton! Zer, harrigarriak dira ez da? Tira, fizikoki behintzat gure antza badute, bai? Ba, ez dira, gu bezain guapoak inondik ere, asko esaz guapoak gara, Ni batez ere, Eta gainera, mozolo hauek ez dute gure artea, gure estiloa, gure kategoria. Izkutatu horratzean eta begiratu harretaz. Honetik lusiko duzu. Iki miliki liklek. Kaixo lagunok, arratsaldeon! Zer moduz zaudete? Arratsaldeon, adiskide prezioso eta moñoñoak, zer, ondo pasatzen ari zaete? Ederki! Hau da marka, kuadrilla galanta etorri dugu ikustera. Bai! Zerbait antolatu beharko diagu. Bai! Oitxe! Jolasean egin nahi dut txiribiton. Ez duk ideia bakala? Gorila itxusi honek batzutan pentsatu egiten du. Etorri, esku joku divertigarria erakutsiko dira. Hau da jolasa, gora tomasa. Hau da jolasa, gora tomasa. Hau da jolasa, gara tomasa! Aipatut motel, zer iruditu zaik nire proposamena, Zep, gatz pixka falta zaiok. Erne, txiribidon, niri beste bersio bat okurritu zaidak. Hau da jolasa, gora tomasa! Batzurtean, ni beti ziria sartzen. Atorrona, berriro hasiko gaitu. Hau da jolasa,
gora Tomasa. Hau da jolasa, gora Tomasa. Hau da jolasa, gora Tomasa. Zirengo txantxak alde batera. Txiriton, berriz egingo diagu. Ez dia tramparik egingo. Palabrita del niño Jesús. Hau da jolasa, gora Tomasa. Tomasa! Askila! Horra! Nahikoa, Geldi! Stop! Nahikoa ikasu dugu. Ze, txikito? Inbidiak amorratzen? Inbidiak amorratzen? Inondik ez, Tira. Baina fantasma hutsa dira. Baina aitortu behar da, gure antza badutela, eta biurrikeriak egiten badakite. Baina kantatu esate bateroko abestu, inondik ere ezin dute gu bezaino dut abestu, Ziribitonek bezala, ezin eskua. Erratuta zaude. Ez da ezinezkoa. Ez? Ez. Orduan, seguru ez dakitela abesti egokia aukeratzen. Seguru, abesti zatarren aukeratzen dutela. Auskalo. Iki miliki liklik. Musika! Maestro! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Paliazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, pulian kalkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen badugu berak apurtu, guzuzena nahi badugu berak okertu. Inongo grazirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ez dagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez da aspertuko. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Daukazue ezer interesgarririk esateko? Bai, oso ondo abestu dute, ia nik bezain ondo. Bai, egia esan da, biurrikeriak ere, labandak egin dituzte, Badaki, mira, meriendarik ematen ez duten herrietara, bidaliko ditugu guri horrez. Aitortu beharra daukazue, beraz, gauzak nahiko ondo egiten ditudala. Baina, ze arraio gertatu da hemen? Adios.
kolpe gaiztoren bat hartu dut buruan, eta zorabiatuta nago. 3 beharrean, 2 pailazo ikusten ditut nik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 6. 6? Baina nik ere 6 ikusten ditut, eta ni nago zorabiatuta. Sano zaudete. Eta oso ondo ikusten duzue. Hau, nire azkeneko sorginkeria izan da. Eta zer egin duzu ba, magia beltza edo... Aurrerantzean, Euskal Herria toki alaiagoa izango da. Txirrimirri eta txiribiton originalak suelto ibiltzeaz gain. Txirrimirri eta txiribiton juniorrak ere bazterrak nasten ibiliko dira. Ui, atxo maltzurra aldrebeskeriaren bat prestatzen ari da. Aizue, txirrimirri eta txiribiton zuek ondo altzaudete. Ondo, gu primeran gauden, eska, primeran. Bikoiztuta. Eta lagun hauekin jolasten noiz hasiko irrikitan gainera. Primeran gainera, kategoria. Tira, badirudi danak konforme daudela, ezta? Nien haute engainatuko. Sorgin honek txorabiatu egin ditu. Lerdotu. Tira, Pepitxo, esari berriro erasi motel, utzi susmotxarrak alde batera, eta entzun, Grazianak arrazoi handia zuen gainera. Aurrerantzean Euskal Herria askoz herri alaiago eta divertigarriago izango da. Hoxe, lagun haue, Euskal Herri korrikutu dukelako baster guztiak alaituko dituzte. Gora txirrimirria eta txiribiton! Gora! Zerrik asko. Eta gora txirrimirri eta txiribiton junior! Gora! Aixe! Tira, entzun duzu, jo txiribitua eta beste plaza batzuk alaitzera joango gara, Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naiza, ez daukat dirurik, 3 alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren ajemean, kapote zarrakin, konejuan dirudi, beren bizarrakin. Arrantzalea naiza, ez daukat dirurik, 3 alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren ajemean, kapote zarrakin, konejuan dirudi, beren bizarrakin. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai.